zentzugabekeria handia da momentu honetan 47 pertsona hauek auzitegi nazionalera eramatea eta epaiketa bat egitea. Euskal Herrian mundu guztiak dakienean bakea eta elkarbizitza demokratikoaren alde egin duten lana. Eta gainera ez du zentzurik momentu politiko honetan, guk uste dugu momentu politiko hau kartzelak ustekoa dela eta ez kartzelak betetzekoa, eta are gehiago hain zuzen ere elkarbizitza demokratiko horren alde egindako lan baten ostean. Esan, badela garaia euskal gizartea ja aspaldi behar lukeela bake prozesu honetan aurrera pausoak ikustea, eta gizartea, partido politiko gehienak, sindikatuak eta bide horretan daude jarrita. Baina zoritxarrez, astelenean hasiko da makro epaiketa hau, kontrako bidean dijoan zerbait da, ez? Eta honekin amaitzea exigitzen dugu. Guretzat medikuak, abokatuak eta gizu eskubideen alde lanean ari diren voluntarioak jazartzen dituen estado bat ez da estado demokratikoa. Eta ikusten dugu, gero tamaizago gertatzen dela hori estado espainolean. Euskal Herrian aspalditikan ezagutzen dugu, nola Espainiako estatuak sistema judiziala baliatzen duen zenbait ideien aurka egiteko, eta horretarako prest dago herritarron oinarrizko eskubide eta askatasunak urratzeko, ez? Epaiketa honetan epaitua izango den jendeak euskal presoen eskubideen alde lan egiten ari den jendea da. Ez dugu lertzen egoera honetara nola iritsi garen, eta makroepaiketa honek ez dauka zentzurik, eta beraz beraiekin gaude eta berotasun talkartasun hori adieraztera etorri gara. Estatuak ez duela bilatzen justizia, bilatzen ari dena da jazarpen politiko bat, mendekua, eta bueno, hori nolabait egiten da elkartasunaren kriminalizazioaren bidetik, ez? Eta hori gure ustetan oso gauza larria da, hemen epaitzen ari delako hori delako, ez? Zuzen ere hori elkartasuna, asistentzia eta defensa bera ere, ez?